Kaixo! Aizue, makusiko gure lagunek galdera bana egingo digute. Ai, sustori beldurgarriena, gogoan dut behin baso batean, kontatu ziguten istorio bat, pixka bat arraroa. Eta batean, etorri zen izaskunatzetik, ematen zuen zera, animaliatxo bat. Eta batean, potx! Eta izan zuen nire izan eta orduan beldurtu egin nintzen, sekulako susto hartu duen, salto egin duen eta korrika irten nintzen. Beraz, izaskun izan zen, sustorik handiena. Nik uste dut jakinda ere ni asko beldurtzen naiz egia esan, beraz esango nuke hobe dela jakitea eta gero berdin sustua hartzea. Nik nahiago dut jakitea eta Xabi Sound alboan izatea ere nahiago izaten dut egia esan. Nor da okerrena sustuak ematen zuena? Ba, segurazki ni. Segurazki ni, nahiko despistatu eta nahiko zean naizelako eta segidan harrapatuko niutelako sustua ematen. Beraz, bai, ni. Ba begira, jada eman diot sustua Potxi, eman dio sustua Ikaskuni, eman dio sustua Lotxi, esango nuke gure zuzendariari emango niokela, ze beti dago hortxe jatorrora, beti dago hortxe eta beraz, susto hon bat emango nioke berari. Giltza maite zaitu. Bai, pila bat.